ez dela hori traba izan, asteburu ederra izan. Agur. Hurakan mailako haizeak izan ditugu, batez ere mendebaldean. Bizkaian ondorioak bistakoak dira. Trapagaranen enpresa bateko teilatu erori eta 8 auto harrapatu ditu azpian. Jendea kalean, ibiltzeko ere arazoak izan ditu. Eta Gipuzkoan, ahultxago jo duen arren, Alderdi Ederren udala jarritako pinua, bota egin da. Arratsaldean ongi etorri, indarrik gehien Bizkaian izan du haizeak 159 km/h ufadak neurtu dira kalean. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Βελιακάδες και ψύχρα μπήκε ο Νοέμβριος.